Gerra hemen hasten da dokumentalaren aurkezpen bira hasi da. Lan honen bidez, erakutsi nahi izan dute sortzaileek Euskal Herrian ere badirela armak ekoizten dituzten enpresak. Proiektuaren pizgarria izan zen Ignacio Robles, suhiltzaileak 2017an uko egin zionean Bilboko portuan Saudi Arabiarako armen kargamentuari. Dokumentalaren xehetasun gehiago eman dizigu lan honen zuzendaria den Joseba Sanzek. Ideia hasten da Ignacio Robles Bilboko suhiltzaileak egindako akzioagatik. Jendea ja ezagutzen du, berak uko egin ziola arma kargamentu batean parte hartzeari Bilboko portuan, hain dela urte eta piku, eta hortik sortzen da ideia. Ze berari esker jakin genuen Bilbotik ateratzen zen arma kargamentuak. Hilero ateratzen ziren tona pila bat, esplosibo tona pila bat Saudi Arabiara, ez? Orduan hortik hasten da ideia, eta ikusi genuen ere, nolabait ikertu behar genuen zer bidaltzen ari zen, eta non amaitzen zen arma horiek, ez? Batez ere salatzea Euskal Herrian ekoizten den armamentua, eta azaltzea zein herritara bidaltzen diren arma guzti horiek, eta zertarako erabiltzen diren. Yemenen konkretuki populazio zibilaren kontra erabiltzen dira. Testimonioz edo testigantzaz egindako dokumentala da, azken finean, baina parte ezberdinak daude. Alde batetik daude bi pertsonai, bata da pertsonai nagusiak edo, bata da Ignacio Robles, Bilboko suhiltzailea, eta beste bat da Yemen, Sana, Yemengo hiriburuko neska bat, Faten al-Hosimi. Bera dago han Yemenen, bera saiatzen da Yemengo jendeari laguntzen, bai janariarekin, ur depositoak jartzen, eta bar. Gai humanitarioetan batez ere, ezin da beste gauza egin gerra egoeran. Orduan, bi pertsonai hauek dira nagusiak, baina gero ere agertzen dira arma enpresetako langile ohi batzuk, eta hor guztiarekin nolabait bideratzen da historia eta kontatzen da Euskal Herriko armagintzaren historia, eta batez ere gaur egun zer egiten den, eta nora bidaltzen den, eta zer ardura daukagun denok nolabait esateko, baina batez ere instituzioek egoera honetan, zer ardura daukagun gaur egun. Prozesua zaila izan da, ze informazio aldetik adibidez ez dago informazio handirik, gauza asko isilpean egiten dira, baina gauza batzuk bai, posible da jakitea, eta badaude Euskal Herrian talde batzuk horretan egon direnak lanean, oen dela asko, adibidez Gasteizkoak taldea, Gasteizen, haiek dauzkate bi liburu honen inguruan, eta hor agertzen dira Euskal Herriko enpresa guztiak, Zapa, hemen Gipuzkoan, edo Sener eta ITP Bizkaian, edo Arnova Araban, eta zer ekoizten duten. Orduan horren inguruan dago informazioa, ez asko, baina egon badago. Orduan alde horretatik, bai, lortu dugu informazioa, portuan zailagoa izan zen, jakitea zer bidaltzen zen, eta kantitateak, baina, nahiko azkar jakin genuen, hori guztia Saudi Arabiara zijoala, eta erabiltzen zela Yemengo gerran populazio zibilaren kontra, ez? Gero ja, baita ere zaila izan da, ezinezkoa izan da gaur egungo langileekin, arma enpresetako langileekin hitz egitea, baina langile hoi batzuekin hitz egin dugu, eta nahiko testigantza majuak dauzkagu. Plantatu genuen crowdfunding bat, ze hau guztia egin dugu ongietorri refusiatuak Bilboko taldearen inguruan. Eta
Konkretamente, hor barruan sortu zen plataforma edo komisio batzorde berezi bat, gerra hemen hasten da ditutakoa. Orduan, hortik hasita egin genuen crowdfunding bat, eta lortu genuen 12.000 euro baino gehiago. Orduan, bai, dana finantziatu dugu modu herrikoean, ez? Nolabait izateko, bai. Orduan, esperientzia polita izan da, bai diru bilketa, bai pelikula, eta dana izan da. Expectatibak bete dira, bai, baina ez genekien nora jun, nola egin, baina gutxika joan gara, beste talde batetik edo pertsona batetik bestera joan gara, eta nik ez dakit, baina etsegin beste batekin, eta horrela gutxi gorabehera joan gara bideratzen eta lortzen nahi genuena. Nahiko ondo geratu da, edo oso ondo esango nuke, eta azaldu nahi genuena, eta salatzen dugu salatu behar duguna. Eta jendea jakin dezan, hori, arma industriaren inguruan gertatzen den guztia, jendea jakin dezan, ze jendeak ez daki.